Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur angeluen zatiketak ikusiko ditugu. Angeluen zatiketak egiterako orduan, biderketan bezala, familiak bezala izango ditugu. Lehendabizi hau zatitu beharko dugu, gero hau eta azkenik hau. Beraz, minutuak, graduak, minutuak eta segunduek izango die zatitzeko ordena. Beraz, lehendabizi 46 biderkatuko dugu 3 artean. Beraz, izango izateke 46, zati 3, bat, 3. Hemen 16. Bost, bider 3, 15. Hemen bat, izango genuke. Beraz, bat ezin dugu 3-ren artean zatitu. Beraz, gradu bat, berdin zer da? Gradu bat, berdin 60 minutu, ezta? Bueno, orden egingo duguna. Gradu hau, 60 minutu bezala jarriko dugu, eta honi batuko diogu. Hau da, jarriko genuke. 60 minutu, orduen egingo genuke 43 gehi 60. Berdin, 3 eta 11. Enda, 113 minutu. Beraz, orain, 113 minutu, zati 3 egingo dugu. Hau graduak. Beraz, 11 zati 3, 3. Zen hemen, jarriko genuke, bederatzi. 23. Orduen, 3, barkatu, 8. Zazpi, barkatu. Barkatu, zazpi. Minutu. Orduen hemen jarriko genuke, 21. 2 minutu izango genuke. Oin berdin. 2 baino txikiago denez ezin dugu zatitu. Beraz, 2 minutu, bueno, lehendabizi. Minutu bat zer da? Berdin, 60 segundu, ezta? Orduen, 2 minutu, izango die, 120 segundu. Beraz, hemen jarriko dugu, 120 segundu. Orduen, 18 gehi 120, 128 segundu. Orduen, 3 zati 128. Beraz, 4, 12. Izango genuke, 18. Orduen, 3 bider 6 barkatu 18. Hau izango izateke, eta hemen 0 izango izateke erantzuna barkatu. Hemen jarriko dut hobeto, 18, eta erantzuna 0 izango izateke. Beraz, 3 zati 46 gradu, 53 minutu, eta 18 segundu, erantzuna izango izateke 14 gradu, 37 minutu, 46 segundu. Oin, bigarren adibide hau ikusiko dugu. Hemen berdin egin behar da. Lehenengo, bost zati 12 gradu. Gero, bost zati 48 minutu, eta azkenik, bost zati 2 segundu. Orduen, bost zati 10, bueno, bost zati 12, lehendabizi, 2 10. Eta hemen 2 izango genuke. 2 bost baino txikiago denez, ezin dugu zatitu. Beraz, egin beharko duguna da, lehen bezala. Hau, minututara pasatu. Beraz, 120 izango litzateke. Beraz, batuketa, 8, 6, bat. 168, zati bost egin beharko dugu orain. 3, 15, jarriko genuke. 18. Toin, 18 zati bost, beste 3 bat. 15. 3. Hemen berdin. 3, bost baino txikiago denez, inbarko duguna, pasatu segundutara. 180. 2, 180, 182.
hau minutuak, beraz, 18 zati 5, 15 jarriko genuke, beraz, hemen 3, 15. Hemen erantzuna, 32. Eta, 32 zati 5, 6, 30, eta hemen erantzuna, 2. Beraz, hemen, ikus ezakegunez, ezin dugu beste leku batera pasatu, hemen edo hemen bezala. Orduen, erantzuna zein izango litzateke? Zaktiketa honen, erantzuna izango litzateke 2 gradu, 33 minutu, 36 segundu, eta errestoa izango litzateke 2 segundu. Dakigunez, zatiketak ez die beti 0 izan behar. Beraz, kasu honetan, errestoa 2 da. Kasu honetan aldiz, 0 izan da, eta honetan 2. Baina, esan dakoa, ezin dugu beste leku batera pasatu. Hau izango litzateke azken erantzuna. Beraz, mi esker ikustegatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrien jarraitu jakindun.